Kaixo lagunok, egunon, ongi etorri gaurko telebista jaiera. Abenduaren 18a, laugarren mailakoa taldeko ikasleak aritu gara esketan. Hemen mikrofonoetan, Sara eta Wilmera aritu gara aurkezten. Gaurko telebista saioa polita daukagu. Preslenengo partaidea, nortzuk zarete. Hasier gara, eta eguraldiarekin hasiko gara. Ea ba, zen informazio dakarkigu Ianek? Bai, gaurko eguraldia zerua partez odetsu egongo da. Goi odeiekin, ego mendebaldeko aizea ibiliko da, bolada gogorrekin, bereziki, goizean goiz eta egunaren azken ardoetan. Temperaturaren aldetik ez edo gutxi ikoko da. Bilbon temperatura 8 gradu minimoa eta 13 gradu maximoa izango da. Kasko Asier eta Ian. Urrengo ikaskidea hemen ditugu. Zer ekarri diguzue? Leire eta Marua gara eta bazkaltzeko gaurko menua ekarri dugu. Lehen platerrean txitsioa baiazekin ditugu. Bigarrenean patata tortilla errearekin. Eta postrea sazoi fruta dugu. Ez dago gaizke menua! Aholku bat, era guztietako elikagaiak probatu eta jan behar dira. Elikadura osasuntxoa izateko. Eskerrik asko aholkuagatik. Bai, orain eskolako jarduera. Kaixo, Lian eta Aurria gara, aurten EITB maratoian minbiziaren aurka batzera gonbidatu izan gaitu. Minbiziaren aurka aukera berriak, hau da prebentzio gehiago eta ikerketa gehiago. Bai, ala da Aurria, guk aukera berriak abestia lantzen aritu gara, eta bideoa gure zatia hau izan da. Ea dakizuen ze bertsoak diren. Pista bat azken bertsoetan dago. Bai, Bilme, urrengo partaidea, Ainara eta Iraia. Aurrera! Kaixo, hiru hilabete honetan paisaiak lantzen aritu gara.
Paisaiak ez dira beti berdin mantentzen. Urak, aizeak, larripurkarak, zumendi lur azalean, aralde araketak egiten dituzte. Laborategian egin dugun esperimentua aurkeztuko dizuegu. Paisaia aldatzen da. Badaude eragile batzuk, adibidez, ura, haizea lurrikara eta zumenda. Guk zumendiaren esperimentu bat egingo dugu. Horretarako materialak erabiliko ditugu. Ospina, bikarbonato, ontzi handi bat, ontzi txikia, kolorante laranja eta plastilina. Lehenengo txitxikia, lasturin ezestari dugu. Mendian txalotu. Akero, berrogeita mar mililitro, ospina osatu, sartuko dugu txitxikia. Botako dugu ontzian eta erreakzio kimikoa sortzen da. Eta ontzi txikietatik aparra ateratzen da, zumendiaren laba izango balitz bezala. Primera, eskerrik asko. Arazne eta unai, zer jarri diguzue? Zorion, tartea aurkeztuko dugu. Abenduak urteak betetzen ditune, zorion txera goaz. Biruzeko dana, luna. Irurteko Aran, Maximo, Luzi, Laugar, Laun, Irurteko Dilan, Ariadne, Bozesuteko Arima, Hugo, Ziara, Guadalupe, Lehenengo mailako Miguel, Iru mailako Auril, Abigail, Alejandro, Ivana, Isaac, Laugarren mailako Jako, Leire, Iraia, Alejandra, Melanin, Lili, Ainara, eta Borgar, Maiako, Luzia, eta Gael. Zorionan denoi!